Kaixo, ongitorri guztioi. Lehendabiziko modulua amaitzeko, hirugarren atala aurkeztuko dizuet. Konkretuki, interes taldeen azterketa buruzkoa. Erakundeek beraien jarduerak aurrera eraman ahal izateko, beharrezko izaten dute talde ezberdinekin parte hartzea. Talde hauei, interes taldeak deituko diegu. Ingalaterran eta Estatu Batuetan aldiz, stakeholders hitza erabiltzen dute talde hauek definitzeko. Normalean, enpresak bere jarduera aurrera ematen duen momentuan zenbait taldeekin erlazionatzen da eta eragina eduki dezake. Eta aldi berean, talde hauek enpresaren jardueran eragin nabarmena eduki dezakete. Interes talde hauek era ezberdinetan sailkatu daitezke. Sailkapen bat orain aurkeztuko dizudana izango da. Alde batetikan, printzipalak edukiko ditugu, interes talde hauek eta enpresaren arteko erlazioa ezinbestekoa da jarduera aurrera eramateko. Normalean, erlazio hauek kontratu legalen bitartez gauzatu egiten dira. Hau da, kontratu esplizituen bitartez. Printzipalen artean, biratakoak ditugu. Alde batetikan, barneko interes taldeak, hauek beraien jarduera enpresa barruan egiten dutenak, hala nola langileak edo zuzendaritzako kideak, eta bestalde, kanpoko interes taldeak. Hauek, enpresaren kanpoan lan egiten dute, kanpoan jarduera eramaten dute, baina beharrezkoak direnak jarduera aurrera eramateko. Hala nola, mintzaileak, bezeroak, finantzentitateak, herri administrazioa, sindikatoak, edo akziodunak besteak beste. Normalean, enpresak lehendabiziko interes talde mota honi, hau da, printzipalei, informazio legala finantzarioa ematen die, hau da, urte kontuetan agertzen den informazio ekonomiko finantzarioa. Maian bestalde, baita ere, bigarren mailako interes taldeak ditugu. Hauek ez dira ezinbestekoak jarduera aurrera eramateko, baina enpresaren egoera eta etorkizuna baldintzatu dezakete. Eta aldi berean enpresak ere bere jarduera aurrera eramaten duenean beraiengan eragina eduki dezake. Normalean, bigarren talde hauekin ditugun erlazioak kontratu implizituen bitartez garatzen dira. Hau da, hitzarmenak, konpromesu moralak, akordioak. Zeintzuk izan daitezke bigarren mailako interes talde hauek? Ba, adibidez, herri mailako zein nazioarteko enpresa erakundeak, herri elkarteak, gobernuz kanpoko erakundeak, kontsumitzaileen mugimenduak, komunikabideak eta abar. Enpresak interes talde hauei informazio legalaz aparte beste motatako informazio bat ere ematen die. Hala nola, ingurugiroari buruzko portaera eta eragina, enpresaren eragina, eta baita ere aspektu soziali buruzko portaera eta eragina. Bueno, eta honekin bukatuko genuke lehendabiziko modulua. Mila esker eta horren arte.